Torrek itxasen txun busterrizek. Eta zelan izeten zan, ze... Materi zela. Ze burklase eta erabiltzen zan, ta... Fagoa. Fagoa do platan izen berde. Fagoa general izeten hori. Bai. Baina hori joa kostego itxen da, hori busterrizek itxe bere. Igual ea zeire, no, sortzire, nero, paga berdezu hori bere. Eta gero igual esteko ondo, edo igual bakan bize deuela eta agiurrengo kopariaz igual ez dutzu balizo. Hori personien oinetakoan itxure erade. Mm-hmm. Bai, ez dutzu igual bestiri balizo eta barrizo ez da, enberda. Eta askotan sarra hobi izeten da abarrize bino. Igual, igual da oinetakoa pere barrizeken general, edo urrutu indetzu egal batien edo zeo zerbeti pasetan da barrizekaz bere. Torre sarrak. Flojo, flojo, flojo egoten direla, ez aizekaz onduen askotan ibilitzen da.